Bueno, orain ja uzeko azterketak egin ondoren, nota jakin ondoren, orain egingo dugu matrikula, aurre matrikula hobeto izan da, unibertsitatietarako. Unibertsitatietan sartzeko, publikoetan, nabil esaten, Euskal Herriko Unibertsitatean egiten dugun moduan, sarbidean sartu eta hori pini gradu bakoitzak, interesatzen jatu zen graduak, kontutan izan da, kampus bakoitza aukeraketa badala, adibidez, erizaintza Leioan, erizaintza Donostin edo erizaintza Alaban, 3 aukera dira, egiten ditugu horrek, aukeraketa horiek, eta bardin, beste unibertsitateetan horretarako badau bilatzaile bat, kedu deitzen danak, estudiar donde universidad, lotura honetan sartzen zarie, aukeratzen dozue, eta bilatzen ipintzen dozuenian, jagertzen jatzu estatu mailan unibertsitate guztiak, bai publikoak, bai pribatuak. Bertan agertzen da zema balio daben kredito bakotza, txikia, minimoa zela esaten da, nota, azkenengo nota zein izan da aurreko ikasturtian, eta klikatzen badozue, bazoiazie unibertsitate horren web horrira. Oso, menguan antzekoa da, eta bertan dago aplikazio bat, ez dira bardinak, ez dira danak sarbidea moduan, baina antzekoa badia, eta bertan beste data batzuk dituzue onarpenerako, beraz beti kontuan hartu behar dozue. Onarpenerako, hori, lehenengo fasean emondabe nota honena dekienak, emondabe euren izena fakultades berdinetan, baina gero onartuta daude batean matrikula egingo dabe, matrikula egiterakuan desagertzen da beste unibertsitateetatik, eta orduan doiez urrenguak, eta orduan da bigarren admisio fasea. Eta hor, gauza bera gertauko da, beste askok emondozue izena ez dakiz emat unibertsitateetan, emondotzuet batean, besteetan ezari esartuko, eta orduan dauzenak atzetik, joango dira aurreratzen. Nere aholkua da, hartzen zaitzuenian unibertsitate baten, matrikula egitea. Matrikula egin zeinke, demagun 8 aukeratuta badekozuz, laugarrena emoten dotzue, laugarrenetin beruntz desagertzen dira, ze suposatzen da emondotzuena alik eta gehien gustatzen jatzuena hoietatik, ez? 5garrena, 6garrena, 7garrena, 8garrena, ez dabe kontuan hartuko, baina bai goitzik ipini dozu esenak. Beraz, matrikula egin ondoren, urrengo fasean bezartzen zarie, eta izan daike, bigarrena emotia. Bigarren aukeraketa hori dotzuenian, egingo dozue uko egindako matrikulari, eta matrikula berria egin beharko dozue. Orduan, prozesoa apurtxo bat estresantea eta luzea egiten da, baina uste dut, pazientzia apurtxo bat euki behar dozuela.